zehar antzerki ikastaroak burutzen ditugu. Ikastaro horiek azaleratzeko antzerki pare bat egiten ditugu urtean zehar. Aurten erabaki dugu zutegin inordez, beti hor egin ditugula zutegin, kalean egitea. Hortara aurrek esperientzia berriak bizi dezake. Antzerkia gutxi gora bera ordu laurden bat iraungo du, eta esanik ez, eskerrik asko etortzeagatik eta espero dugu gustukoa izatera. Mari Pepe, hartu dezaket jostailu bat? Bai, naski, ekarri zurea eta eraman nahi duzuna. Baina nik ez dauka jostailurik. Orduan sentitzen dut, baina ezingo duzu jostailurik eraman. Jostailu batzuk, kalearen erdian, eta ez dira inorenak. Nahi duzuen nire jostailuak izan? Ikusi ze egin duzun, orain zaborretan amaituko dugu. Edo erraustegian. Ez, erraustegirik ez! Berriz dator. Aluzinazioa izan da. Nire irudimena izango zen. Jostailuak ez daude bizirik. Ez dut hitz egiten. Boi, hitz egiten du. Hil egin duzu. Ez da hil. Goxo hitz egin esnatzen ari da. Kaixo, lasaiago. Ez diztugu mindik egingo. Gure jabeak zaborretan utzi gaitu eta bakarrik gaude. Triste eta gainera apurtuta. Nik laguniko ez dut osatzen. Hartuko jabiek eta ez datozten nirekin.